Maurice Ravel ziburutarra sortu zela 150 urte bete dira gaur. Euskal Herriko musikaririk ezagunena seguraski eta internazionalena, tartean 1928an sortu zuen bolero aski famatuaren eskutik. Arratsaldeon ikusentzuleok, jarraian erreportai berezia eskainiko dizuegu eta ostiralero bezala baita gure hitzordu proposamenak ere astebururako. Baina lehenik Otsoa aipagai prefekturak jada eraso bat baieztatu baitu. Ongi etorri. Pirinio Atlantikoetako prefekturak baieztatu duela egun batzuk Bardozen gertatutako ardien kontrako erasoen atzetik Otsoa dagoela. Erasoak martxoaren 2 eta 3 gertatu ziren Bardozeko etxalde batean. Otsoak 2 ardi eta arkume bat hil eta beste 2 ardi zauritu ditu. Pirinio Atlantikoetako prefekturak eta bioaniztasunaren agentziak baieztatu dute Otsoa izan dela. Eta zauntza guztien arabera martxoaren bukaeran Larrun mendian filmatutako Otsoa litzateke. Bardozeko egun berean beste eraso batzuk gertatu ziren Biarno aldean, beraz prefekturak uste du 2 Otso ezberdin izan direla. Elbe laborarien sindikatuak dio Otsoarekin elkar bizitza ezinezkoa dela eta erasoei aurre egiteko neurriak galdetu dizkio prefekturari. Hain zuzen sindikatuko kideak Pirinio Atlantikoetako prefetarikin elkartu dira gaur goizean Ezterentzubin. Maurice Ravelen bolero berezia Donibane Loizunen ostiral honetan 150 urte bete dira musikaria ziburun sortu zela. Hainitzak miresten dute biziki. Maurice Ravel niretzat da Ipar Euskal Herriko konpositore handiena eta Euskal Herriko konpositore handiena nire ustez. Egia da biolinarentzat ez duela konzertorik idatzi bereziki, baina alere pieza oso ederrak idatzi ditu, Zigan, gero badugu ere laukote oso eder bat, 3 kote bat, beraz biolinarentzat ere gauza biziki ederrak idatzi ditu. Musikari oberenetakoa mundu mailan, Holanda estiloko etxeuntan sortu zen, 1875 martxoaren 7an, ama euskalduna zuen ziburutarra eta aita suitzarra. Ravel oso, aurzala berehala Euskal Herritik alde egin zuen Parisera, ez da. Eta alata guztiz, bere bizitza guztia bere euskaldunetzat hartzen zuen bere burua. Hau da, berak aitortzen ematen du euskalduna dela. Ama hizkuntza euskara zuen eta menperatzen zuen, erabili ere bai zenbait gutunetan 700 musu guzieri bezalako erranaldiekin eman dezagun. Kurioso da, Rabelek nola lortzen duen bai klasizismoa, 18. edo 19. mendeko klasizismoa lotu 20. mendeko aurrerakoi ziren molde berriarekin. Jasa adibidez asko gustatzen zitzaion, beste kulturetako Afrika kulturak edo beste kulturak edo asko interesatzen zitzaizkion eta orduan oso irekia zen. Egia da, erraiten da, kompositore frantsesek badutela olako kolore berezi bat eta baina Ravelek eraman dio harima berezi bat kolore hori, beraz kolore oso fina eta tindu bat bezala, akuarela bat bezala, eta berak eraman dio harima harima bat atsemaiten dut. Bere musika beti bai fina, naturari lotua eta beti badu alaitasuna bere tristezian. Maurice Ravelek euskara zekiela eta euskal kultura musikari dagokionez ere zenbait keinu daudela bere obran. Musikan badira gauza asko batzutan justu sekretuak bezala azaltzen ditu. Adibidez bere piano konzertoan, hastapenean 7 bat deitu zuen konzertu hori.
orain ez da gehiagola deitzen. Baina Euskal Herriko titulua, panderoa erabiltzen du, piccolo flautarekin ere iduritzen du txirula ari zaigula, olako temak erabiltzen ditu, eta guk egiten dugun musikan hor irukotearekin, zeruko irutxori polit deitzen dugu hemengo pieza bat, beraz Euskal Herriko titulu batekin, eta bere irukotean ere sortzikoaren erritmoa atxamaiten dugu, beraz badira olako sekretu txikiak zabaltzen ditu, baina esti-estiki. Berez, Aita Donostiak berari eskatu zion, bere klaseak berari jasotzeko, edo Rabelen gandik jasotzeko, Rabelek esan zion denborarik ez zaukala. Eta kontaktuan jarri zion bere irakaslearekin, eta bere Rabelen irakaslea izan zen baita Aita Donostiaren irakaslea. Beraz, lotura hori ere importantea da. Harremanak eren Bilboko Orkesta Sinfonikoarekin eta kontzertu bereziak Donostian ere begira. Rabel beti izango da klasikoa, baina baita ere berria. Nire konpositore maiteenetariko bat da. Artista sortu zela 150 urte betetzen diren egun berean, zigilu berezi hau argitaratu du Frantziako postaetxeak. Eta orain urte osoan hamarnaka ekitaldi ospatuko dituzte aretoetan eta baita Ziburuko eskoletan eman dezagun Maurice Ravel etxe hontan sortu zen musikaria oratzeko. Ikusentzuleok asteburua ate joka dugu eta beraz asteburuko proposamenekin gatorkizue lehena gaur bertan arratsaldeko 8:00 goiti Urruñan Erramun Martikorena eta Patxi Saiz Iparra Hegoa elkarteak antolatuta Urruñako Xaia ostatuan kontzertu berezia izango da, afari kontzertua hain zuzen 40 eurotan sarrerak, esan bezala Erramun Martikorena eta Patxi Saiz azken aldian askok ikusi duzue seguru Erramun Martikorena zetaken kontzertuan bertan kantatu zuen, kasu hontan esan bezala zetaken kontzertuan Salvadorren eriotzean eta itzulera kantua, oraingoan oso estilo ezberdinan bere betiko kantuak entzungo ditugu eta berekin batera Patxi Saiz izango da Xaia ostatuan, hortxe beraz lehen proposamena eta jarraian antzokira joateko gonbidapena, ez da, Frank? Bai, musika gehiago Nadau taldearekin, badira 50 urte, menderdia jadanik taulen gainean direla, gaskoiera sustatzeko, Nadauk ikaragarriko arrakastatu beti, eta kanbon ditugu igande arratsalde honetan, baina nara beti bezala, bete-betea da aspalditik, heldu den udan berriz kantatuko dute Baionan, baina kontzertu hori ere betea da, badakigu duela zenbait egun Parisen egon zirela eta antxe ere Kristoren arrakasta beti bezala, ikusgarri berean, bi ikusgarri diren, ze batetik musika eta denbora berean bakarrizketa umoretsua. Eta bakarrizketa umoretsua aipatzen baitugu eta hortan tokiak badirela oraindik, Pantzo Irigarai Baigorriaga norkeztu ezagutzen, Lekornen izanen dugu larun batean, arratseko 8:30, sartzea 10 eurotan, 8 euro, 13 urte baino gutiagoko aurrentzat eta hor izanen da parada beraz, irriz karkailaka aritzeko, zeren Pantzo Irigaraik baditu olako testuak idatzia, gogoratzen dugu gezur flash bere garaian eta olako irratsaioak humorezko emankizunak eta orain hori guzia, taulen gainean ikusten alda, beraz erran bezala, Lekornen biagaratzeko 8:30. Mila esker, eta beste antzoki batera egingo dugu salto oraingoan, antzoki berri batera, Donibane Loizunera Tankaretora, ez da? Hori da, hain zuzen kontzertuak antolatu dituzte biharko, Maider eta Gorka Urbizu entzuteko parada izango dugu, bihar esan duzun bezala, Donibane Loizuneko Tanka antzoki horretan. Maideretik hasita, Senpertarrak Biranden Lasai azken diskoko kantuak proposatuko ditu besteak beste, bertan doinu akustiko ez gain, pop erritmoak ere proposatuko ditu holtza gainean, eta Gorka Urbizuren partetik ordea, bere bakarkako hasiera bat diskoarekin publikoa liluratuko du, gogoratu
gogoratu behar da jaz atera zuela lehen disko hori, eta berriki ere, herri txiki eta etorkizunea ginenean kantu berriak ere plazaratu dituela, beraz. Kontzertu horiek arratseko 8etan hasiko dira. Mila esker Jurre, ikusentzuleok, gu igande goizean itzuliko gara astekariarekin eta gorka Orbizuren jarraitzaile sutsuak garenez, gaurkoan gorkarekin amaituko dugu. Izan ongi! Gotta